asteragoaz, kantatzen asteragoaz, Azpeitiko historia, batzuak ezurrak dira, besteak berriz egiak, besteak berriz egiak, Azpeitiko historia. Uranga ez da zahartzen, uranga ez da zahartzen, behintzat ez zaio igertzen, sekretua egongo da, korralen edo orkatzen. Trepazikin bat da bera, trepazikin bat da bera, jarri ezkero begira, ministro taldetik bota, ta presidente jarri da, jarri ezkero begira. Liza sotar bainategu, Azpeitiko tenorea, baina honek ere nahiago omen duten edorea. Aitaren erdira ere, ez da iristen mutila, aitak bizarra baitauka, eta semiak berila, ez da iristen mutila. Hirugarren kartutxua, omen Azpeitiko leire, lehen oso ona zinala, maiz esan didaten eire. Laketubo, asko da biltza esaten, baina kontuz ostolaza, beti ez da hola izaten, asko da biltza esaten. Txin, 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 txintxarriak motxa, hartola entzutiak maitia ematen dit lotxa. Txin, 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 txintxarriak motxa. Irazusta barratarrek zergatik dute hain apellido motxa. Zer pasada, que misterio habrá, kalian geratzeko. Zer pasada, azpitiarrek egin ote zuten hobeto. Zer pasada, aktola barkatuta ez adipikatu. La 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 la. Zueko gaur bertan utzi txapelketa, Azpeitiko frontoiak ditu laupaeta, ta guri oparitu harako tarjeta, bere herrian inorrez baita profeta. Bizi altxa bizi, eskua lagunak, karidadeko benta finale nahi dunak. Naizta lehia ontara, iritsi bitalde, inor baote dago hiru hoien alde. Hemen denek dakite, edo nori galde, ez erronik ez dala, ernilloz bestalde. Bizi altxa bizi, eskua lagunak, karidadeko benta finale nahi dunak. Naiz da urduri geunden noiz hasiko zaigu, sarreran ation batek alatigu eindu, bertsonak botata, kantakera zaindu, amarero ez dikeu alperrik ordaindu. Bizi altxa bizi, eskua lagunak, karidadeko benta finale nahi dunak. Karidadeko bentako hiru, urrakin gora bertsoa, gu ailegatuko gera. Lau haizetara, Alegiatik Azpeitia. bueno, ba hau zer dugu, neska edo mutila.
Hau pelota kontutan da oso abila. Jo ez daba izango alegiakoa. Ez talde gitarra teguan goikoa. Bueno, orduan badakit ez dala hartola. Bueno, horrek pelotaz dakiola hola. Zere jas hartolakin aspertuta nago. Hori agurren ere zegon nahiko klaro. Euskal Herrin ez alda beste pelotairik. Bai baino txarragorik ez dago oraindik. Hau baina ez da joaten ez medikutara. Hau parrandan gustora doa Tolosara. Tolosaldean daude pelotari asko. Bueno, Tolosaldetik atera beharko. Beraz hau ez da izango gure ezaguna. Ez baino bai ezagun batzuen laguna. Beraz izango dugu pixkat gertukoa. Josebaren daritzen oso gustokoa. Gure txokoan noizbait ibiliz oaltzan hau. Aizkolari artean dago egun da gau. Aizkora edo pelotan hasten ari naiz. Pelotari jadala esan dizut garai. Eta ibiltzen alda batea mezketan. Ez nik ez dut ikusi amezketa bueltan. Beraiz aizkolarekin zer ikusi du. Horrek bota nahi zitun 2 puntu edo 3. Eta ote dago hau erretiratua. Ez baino dauka hori itaia hartua. Orduan enpresatik bidali aldute. Aizu hain txarra danik etzazula uste. Nere ustez izan du leike hau naparra. Hori da zuk asmatu dezun gauz bakarra. Orduan izan leike hau Bizkaiakoa. Lehen esan dezuna zan ere gustokoa. Bueno, naparra dugu tipoa edo ez. Aberru nahi ulertu esan dizut baiet. Hurrengoan gauzak esan argiago. Zuri gauzak azaltzen erresa ez dago. Leitza aldian bada pelota ugari. Argi pixkat etorri zaio mutilari. Unaiek sobran daukazu falta dezuna. Rikik eman behar diot erantzun. Pelota ja bezala sego egoskorra. Pelotara izaten da sarritan gogorra. Gelitzen altzaizkio ja partida gutxi. Baina nahi omen du hau betirako utzi. Uste dut gure artean dala estimatua. Lehen bazkaltzerakuan esan dut nahikua. Mutil humila dugu unai bezalaxe. Zuk humilaren hori esan dezu haixe. Beno esan behar dut hau aldegu abel. Herri merrexagorik ez altzitxon motel. Beakin edango dugu gero Coca-Cola. Erantzuna ote da abel barriola. Zizurkildarrek hasiera hortan illa eman dute dena. Segurunago gaurre agurra ingo zutela hobena. Segurunago gaurre agurra ingo zutela hobena. Beñati beira jarri janago, zumea topera det ia. Grabatu nahian eskumuturran azpikotatua ia. Grabatu nahian eskumuturran azpikotatua ia. Illa 2 metro altura eta dauka olako paeta.
Bea enfokatu eta bete zait memoriaren tarjeta. Bea enfokatu eta bete zait memoriaren tarjeta. Ni ez harritik beste beti hain justu, ta ez dit ezerk balio. Propoleoren partez hartu behar omen data propolio. Propoleoren partez hartu behar omen data propolio. Beste tarte bat hartu dut orain, tablatuak grabatzeko. Bazan garaia bertsolariak kupeltartian jartzeko. Bazan garaia bertsolariak kupeltartian jartzeko. Boto jai eman eta enfokatu dut lehenengo planuan ongi. Joe benetan guapua zer da betaurreko ilun hori. Joe benetan guapua zer da betaurreko ilun hori. Hasieratik euskilearekin horribili naiz disputan. Reflejo latza egiten zuten mendiren antiajutan. Reflejo latza egiten zuen mendiren antiajutan. Beste gauza bat ere hartu nahi eta hor nabil jotake. Juezan maia grabatu nahi nun eta mailik ez daukate. Juezan maia grabatu nahi nun eta mailik ez daukate. Gaurkoan ezer grabatu gabe joango naiz behar bada. Felixek berriz jota lurrera bota baitigu kamara. Felixek berriz jota lurrera bota baitigu kamara. Ta ikustazue kamara gixan dago irazusta barrena. Saio hau goguan edukiko du 20 urtian barrena. Saio hau goguan edukiko du 20 urtian barrena. Ila bukatu dute saioa ta bukatu da ikara. Grabatu nahi dut bitalde hauek emandako besarkada. Grabatu nahi dut bitalde hauek emandako besarkada. Eurek bezala aldan finena jardun behar dugu guke. Zegero eteben berroi aldiz errepikatuko duke. Zegero eteben berroi aldiz errepikatuko